Kaixo denoi, hementxe gaude, beste behin ere leharti behin eta mutrikun aste osoan gertatu diren albisten nabarmenak errepasatzeko. Gaurkoan gainera nobedade batekin gatoz, izan ere gaur atal berri bat estreinatuko dugu. Horrela ba, gaur urriaren 17 da eta zingo gara. Arpidedunek babestutako saioa. Gipuzkoako lurralde auzitegiak egunkaria auziko atal ekonomikoaren artxiboa berretsi du. Ia bete inguru auzia aztertzen egon eta gero, erabakia martitzenean jakitera eman zuen auzitegiak. Ebazpen horrekin 2003ko otsailaren 20an euskarazko egunkariaren aurka hasitako prozesua behin betiko bukatu da. 11 urte pasatu dira Juan del Olmo epaileak euskarazko kazeta zarratzeko agindua eman zuenetik. Etaren eta egunkariaren artean harremana zegoela esanez hasi zuen epaileak prozesua. 2010. Urtean zenbait auzipetu absorbitu egin zituzten, baina auzi ekonomikoak aurrera jarraitu zuen. Hain zuzen 8 lagun zeuden auzipetuta atal ekonomikoan. Joamari Torrealdai, Iñaki Uria, Txema Uzmendi, Josemari Sors, Mikel Sorozabal, Fernando Furundarena, Aino Albizu eta Begoña Zuelzu. Fiskalak 128 urteko kartzela zigorra eta 221 milioi euroko isuna eskatu zuen pertsona horientzat. Lurralde auzitegiak Donostiako zigorre baitegiaren artxibo sententzia berretsi ostean, baina auzipetuak libre dira. Izan ere, lurraldeko epaitegiaren erabakiari ezin dakioke errekurtsoa jarri. Hasiera baten fiskaltza akusazio bezala aurkeztu ezarren, gerora Espainiako fiskaltzak epaiketa egitea nahi zuen. Donostiako auzitegiak auzia preskribatuta zegoela erabaki zuen, baina fiskalak elegitea jarri zion erabakiari. Orain lurralde auzitegiak arrazoia eman dio. Ondarrako zubi harresiaren arira epaitutakoak epaiaren zain geratu dira. Astelenean amaitu zen epaiketa Bilboko Buenos Aires kaleko auzitegian. Epaiketa bi saiotan banatuta eginda eta astelenekoa bigarren saioa izan zen. Ertzain batek deklaratu ez badu ere epaileak auzia amaitu izaten mandu. Astelenean amaitu zen Bilboko Buenos Aires kaleko epaitegian, Ondarroako zubi harresian parte hartzeagatik auzipetu dituzten 5 herritarren aurkako epaiketa. Irailaren 24an egin zen lehen auzi saioa eta bi ertzainen deklarazioaren faltan, astelenean bigarren eta azken saioa egin zuten. 10etan hasi zen epaiketa eta 12ak inguruan amaitu. Aurretiaz emandako bertsioa mantendu zuten bi ertzainek. Batak epaitegian bertan deklaratu zuen eta besteak bideokonferentziaz. Asteleheneko saioagaz, epaiketa amaitutzat eman dute eta ondorioz, epaiaren zain geratu dira 5 auzipetuak. Markina Semingo urriko azoka nagusia ondo baino hobeto joan da. Orokorrean azoka Leartibaiko ekoizleek egiten duten lanaren erakusleio izan dela esan dute antolatzaileek. Eta bide beretik herritarrek bertoko produktuak estimu handiz hartu dituztela gaineratu dute. 58 posturen artean herritarrek denetarik aurkitu ahal izan zuten. Leartibaiko ganadu hortuari eta produktu honenak izan zituzten eskura azokazalek eta estimu handiagaz hartu zituzten. Urtero modura eguerdian batu zen jende gehien. Udaletxe osteko aparkalekuko animalia ederrak miristu eta zelaiaren inguruko postuetan ikusmin handiz zibili ziren azokazaleak. 58 posturen artean denetarik aurkitu zuten. Barazkiak, frutak, gazta, ogi eta gozoak, baserriko hamburgerrak, kontserbak, txerrikiak, ahatekiak eta eztia alde batetik eta artisautza eta elkartek egindako lanak bestetik. Artisauen lana bertatik bertara ikusteko aukera ere egon zen, egurrezko altzareak zizelkatzen eta otarrak egiten aritu ziren eta artisauak, bertan azokan. Izarbidean elkarteko eta plazakola egoitzako neskamutilek egindako lanek ere harrera ona eduki zuten. Guztiek ere postuak dotore-dotore jantzi zituzten, baina aurtengo mai honenaren saria Alejandro Arrieta Xemeingain Markina Xemeindarraren zat izan da. Herriko beste batek ere esari handiak lortu zituen zapatuan. Ismael Arriolaren ganadutegia aukeratu zuen Bizkaiko Blonda lehiaketako epaimaiak Bizkaiko onena, baietaren behi bat ere. Guztira Bizkaiko 4 ganadu jabe hartu zuten parte Bizkaiko 10. Blonda lehiaketan.
Abian da Bizkaiko bertsolari txapelketa. Lehenengo zaioa joan den azteko domekan izan zen Galdakaon eta azteon gaute gizarteagan izango da bigarrena. Guztira Le Artibaiko zazpi bertsolari ari dira urten lehiaketan. Kanporaketak eskualdetik kanpo izango badira ere final aurreko bat Etxebarrian jokatuko da. Final handia ostera abenduaren 20an izango da Bilboko Bilbao Arenan. Aurten txapelketak hiru fase edukiko ditu, bost kanporaketa, hiru final aurreko eta finala. Eskualdean kanporaketa saiorik egingo ez bada ere, final aurreko bat jokatuko da Etxebarrian. Aurten txapelketak bertzogintzaren oinarria finkatu eta garatzea duela helburu esan dute Bizkaiko bertsozale elkartekoek. Orokorrean 37 bertsolarik parte hartuko dute aurtengo txapelketan. 30 bertsolari hasiko dira kanporaketetako bost saioetan eta horiei 2012ko 7 finalista batuko zaizkie final aurrekoetan. Lea Artibaitik 6 bertsolarik parte hartuko dute kanporaketetan. Eneko Arrat Lander Ibarruzea Itxulua, Joseba Artza, Gorka Ostola Zapotxiz, Nerea Ibarzabal eta Xabat Gaiete Beitiak. Haiei Iratxe Ibarra gehituko zaie final aurrekoetan. Horrela ba, Lea Artibaiko 7 bertsolari ariko dira urtengo txapelketan. Sarrerei dagokienez, sarrerak erosteko bide desberdinak eskuragarri jarri ditu elkarteak. Alde batetik, webgunearen bidez erosi ahalko dira, eta bestetik, saio guztiak ikusteko bonoak erosteko aukera ere egongo da. Sarrerak internetez edota saioaren egunean lehiatilan bertan erosi ahalko dira. Eskualdeko bertsolariak dena ematen saiatuko dira txapelketan, eta txapelketak beste behin ere jendetza erakarriko du. Saio, abenduaren 20an Bilboko Miribilan ospatuko den finalera arte. Bitxore Laka artista ondarrotarrak egindako lan guztiak kalera atera zituzten zapatuan Ondarroan. Joan den azteko albistegian esan modura, ondarrotarrek ekainean hil zen artista ondarrotarra aztebete zomendu dute. Eta ekitaldi ofiziala zapatuan egin zuten. Edo nola ere ekitaldi hori, unkigarria eta Lakak merezi zuen bezalakoa izan zela esan zuten herritarrek. Bitxore Laka Guenaga artista ondarrotarrak egindako produkzio osoa kalera atera zuten zapatuan. Frikitilarien doinuek lagunduta, txotxongiloerako 17 erraldoi, kalejiran atera ziren artelanek portuan duen lokalaren paretik. Mojetako parean, lantzoia, 36 buru handi, eren sugebiak eta 4 erraldoi estatikoak zain zituzten hainbeste umegaz batera. Denak musika plazera joan ziren, salto-saltoka. Jendez bete-bete egin zen plaza, Bitxore Lakari azken agurra emateko. Guztiek ezkerrak eman nahi izan zizkioten Lakari. Herrigintzan, euskalgintzan, artelangintzan eta beste hainbat esparrutan egindako beharragatik. Musika plazan batutako guztiek emakume maitatua zela argi utzi zuten. Omenaldian, kresal usaina eta sorgin giroa nagusi izan ziren herriko taldeek eskaini zituzten ikuskizunetan. Hiru ikastetxetako ikasleek abestu, dantzan egin eta turutak jo zituzten. Bertsoak eskaini zituen botxek eta Unanue Kamara Korala eta Orfeoia kantuan aritu ziren. Dantzartek dantzan egin zuen. Guztiek musika plazara bertoratutakoak aho zabalik utzi zituzten. Omenaldiagaz amaitzeko, eskerrak emateko tartea ailegatu zen. Omenaldian parte hartu zuten talde, elkarte eta norbanako guztiei eskerrak eman zizkien Rosana Goikotxeak artelanen izenean. Azkenik, antzerkia egin zuten eta produkzio osoak berriro kalejiran irten zuen. Eta albistegiaren hasieran aipatu dizuedan moduan gaurkoan berrikuntza batekin gatoz. Izan ere gaurtik aurrera azteko irudia atala estreinatuko dugu. Horretan aztean albiste izandako gai bat argazki bakar baten jasoko dugu. Eta azteon hausi izan da irudia. Azteon Ondarrako Aitzole Txaburu preso politikoak epaiketa eduki du. Eta iruditan ikusten duzuen moduan, herritar batzuk babesa ematera joan dira Madrilera. Epaileak absolbitu egin du ondarrotarra. Izan ere, Txabururi Elgoibarko Alderdi Sozialistaren egoitzaren aurkako erasoan parte hartu izana leporatzen zieten, baina epaiaren arabera ez dago hori adierazten duen frogarik. Epaiaga azpozik agertu dira presoa eta baita bere zenideak ere.
Eta asteburuari dagokionez, asteon Ondarroara joko dugu. Izan ere, Ondarroako Unanue Kamara Koralak eta Gernika Lumoko Gaudea Musek Damen Kantak ikuskizuna eskainiko dute Domekan Ondarroan. Ikuskizuna bi koralen urteurrena ospatzeko izango da. Izan ere, Unanue Kamara Koralak 25 urte bete ditu aurten eta Gaudea Musek 20. Edonola ere, ikuskizuna entzungarria eta ikusgarria izango dela esan dute. Ondarroako Unanue Kamara Koralak aurten 25 urte betetzen ditu eta Gernika Lumoko Gaudea Musek 20. Urte hurren borobil horien arira, bi koralak batu eta kontzertu berezi bat eskaintzea pentsatu dute Ondarroako Andra Maria Elizan Domekan arratzaldeko 7etan. Bateko eta besteko kideak posi daude esperientzia elkartrukatzearen. Estibalitz Arrizabalagak Ondarroako Unanue Kamara Koraleko zuzendariak esaterako Gaudea Mus Koralagaz abestea ohore bat izan dela nabarmendu du. Eta Julia Foruria Gaudea Koraleko zuzendaria ere pozik egonda ondarrutarrekin. Edonola ere, Damen Kantak ikuskizuna, emetasuna nabarmendu nahi duen performantzea da. Bi zatitan banatuta dago ikuskizuna, lehenengo zatian zuriz jantzita aterako dira kantariak eta guztira sei Ave Maria abestuko dituzte. Beti-betiko zein Ave Mariatik apurtzaileena entzunal izango da Domekan Ondarroako Elizan. Bi koralek gehien disfrutatzen dituzten piezak aukeratu dituzte. Gaurko zauzi izan da dana eta albistegiaga zamaitzeko zorion agurre egingo diegu tartea. Beraz, jarraian azte guztiko zorion agurrak ikusi halko dituzue. Gure aletik gogoratu, datorren barikoan barriro ere zuekin ongo gara. Bien bitartean informazio gehiago aurkituko duzue hitzaren papereko edizioan eta webgunean ere informazio argazki galeriak eta bideoak eskuragai dituzue. Beste barik azte buru nauki eta datorren aztera arte. Zorionak da musuak zuretzako. Zorionak belarritik tiratzean, zorionak da musuak zuretzako. Berriro ere iritsi zera urtek bete zuzera. Pozak txoratzen atornie de gaur zure etxera. Maitasun lodeak zuretzako ekartzera. Maitasun lodeak